Egunon, gaur ikusiko dugu zelulak zelan ugaldu egiten diren. Hau da, zelan gertatzen den mitosia. Zelulak handitu egiten dira eta momentu baten zatitu egiten dira. Baina ikus dezagun nolako faseak edukitzen dituen zelula normal batek ugaldu baino lehenago. Zelula hasieran haste fase baten sartzen da, hori da G1 fasea. Eta G1 fasean egiten dena da tamainuz hasi. Horren ostean, S fasea etorriko da. S fasean gertatuko dana izango da ADN-a bikoiztu egingo da. Hau da, ADN-aren erreplikazio gertatzen da nukleoan. Eta horren ostean, G2 fasean egiaztatu egiten da ADN hori ondo dagoela eta akatsak zuzendu egiten dira. Eta behin, prest dagoenean zelula ugaltzeko badator mitosia edo M izeneko fasea. G1, GS eta G2 faseak orokorrean deitzen da interfasea, hau da, mitosi bien arteko fase izango litzateke. Eta horretan, irudi hauetan ikusten den bezala, ADN-a badago nahiko desbiribilkatuta, proteina batzuekin lotuta dago, histonak izenekoak, baina aukera dago hortik ARN-a sortzeko eta gero zitoplasma proteinak ekoizteko. Baina mitosia hasi egiten denean hasierako fasean, kromatina hori behin eta berriz biribilkatzen eta pilatzen hasiko da. Hemen irudi hauetan simulatuta dago nola gertatuko litzateke trinkotze fenomeno hori. Gero eta gehiago trinkotu egiten da ADN hori, proteina horiekin lotuta, eta behin eta berriz trinkotu eta gero, badakizu zer gertatuko dan. Kromatina hori bihurtuko dela, ez jakin, kromosomak, hain zuzen be, kromosoma horiek gelditu egiten dira zelularen erdikaldean gutxi gora behera, eta gero mitosia aurrera joaten da neurrian, gero hobeto ikusiko dugu, detaile gehiagoarekin. Batzuk alde batera joango dira, da beste batzuk kontrako muturretara. Eta gero erditik estutu eta bi zelula sortuko dira. Mitosiak baditu fase batzuk. Lehenengoa profase deitzen da. Profasearen hasieran ikusi duguna gertatzen da, hau da, kromatina kondentsatu egiten da kromosomak edatzeko. Baina aldaketak gehiago gertatzen dira. Aldiz nukleomintzat desegiten da, orain ikusiko den bezala, eta zitoplasman sakabanatuta geldituko dira kromosomak. Gero, zentrosomak bikoiztu egiten dira, zelularen kontrako puntetara doaz, eta bien artean eoardatz tindagaitza izeneko egitura eratu egingo da, mikrotubuloz eratuta. Mikrotubulu horiek zentromeroen bidez lotu egiten dira kromosometara. Kromosomaiek gelditzen dira pilatuta justu zelularen erdikaldean. Eta hori izango litzateke bigarren fasea, metafasea. Hori izango litzateke metafasea. Ikusten da, hori izango litzateke zelularen punta bat, polo bat, eta hemen egongo litzateke beste muturra. Eta bien artean, eoardatz tindagaitza dago eratuta. Eta ekuatore planoan daude kromosoma guztiak. Hurrengo fasean, anafase izenekoan, kromosoma horiek apurtu egiten dira, justu zentromerotik, eta kromatidak alde egingo dute kontrako poloetara. Orain ikusiko dugun bezala. Hori izango litzateke anafasea. Anafasearen amaieran kontrako poloetan egongo dira kromosomak, eta telofase izeneko fasea berriro desbiribilkatu egingo dira kromosoma horiek kromatinak sortzeko. Eta nukleomintzak eratuko dira kromosoma izeneko horien inguruan. Azken fasea izango litzateke, nukleo guztiz bananduta baldin badago, zitoplasma banandu behar da. Hori izango litzateke zitokinesia. Bertan, zitoplasma erdibitu ingo da. Landare zeluletan horma bat sortuko litzateke erdian, baina hauek animali zelulak direnez, ikusiko dugunez,
erditik estutu egingo dira eta hortik bi zelula sortuko dira. Mikroskopio elektronikoan ataratako irudi hauetan saia zaitezte bereizten fase horiek. Profase, metafase, anafase, telofase, zitokinesia eta zelula